Bueno, hau laugarren edizio izango da, Tolosan laugarren aldiz egiten da nesken lasterketa bat izango da, uztailak 15an, larunbata atxaldeko 3:30. Izan ere, Euskaldun torneorako baliagarria izatez gain, Euskadiko txapelketa ere ospatuko da. Bai, bueno, urtero Euskadiko txapelketa probintzia ezberdin batian jokatzen da, aurten Gipuzkoan tokatu zaigu, eta orduan, gure kasuan Tolosako karrera Euskalduneko lasterketa izateaz gain Euskadiko txapelketa izango da. Ibilbideari dagokionez, ibilbide ezberdin asko egin izan dira, lehen urtean banakako erlojupeko izan zen, eta oraingo honetan ja lineen izango da, errepidera aterako dira guztiak, nolako pentsatu duzu ibilbidea? Pixka bate pentsatu dugu egutegiari begira zelaieko lasterketa gutxi dazkagula, eta zergatik ez, hemen Tolosa mailan ibilbideak usten digun neurrian eta nazionala gehiegi ikutu gabere, egin zitekela zelaieko karrera bat, baina aldi berian ibilbidea etorren nua badago ere karrera egiteko eta erasora jotzeko. Orduan pixka bi alderdi horiek kontutan hartuta egin deun ibilbide izan da, Tolosatik hasiko dira, Lizartzaraino joango dian, buelta eman, berriro Tolosara iritsiko dira eta Anoetara joango dira. Anoetan buelta eman da Tolosara. Zirkuito horri elitiak 3 buelta emango dizkie, eta gero beste 3 buelta txiki emango dizkie elitiak Tolosa Lizartza Tolosarako ibilbidea eginez. Juniorrak aldiz egingo dute 2 zirkuito handiari 2 itzuli, eta zirkuito txikiari beste 2 itzuli. Eta kadetiak aldiz egingo dute 2 zirkuito handiari 2 itzuli, eta zirkuito txikiari itzuli bat. Eta zure neskak, Tolosa Klude Futboleko neska hauek, nola ikusten dituzu lasterketa horretan beraien burua babesteko edo postu ona lortzeko aukera dute? Kadete mailan maila txukuna erakutsi dute urtean zehar, Garazi Estebeze dijoa Euskalduneko lidertzarekin jarraitzen du, ibilbidea egokia da bai berarentzat eta bere taldekideentzat, lehen esaten dizun moduan agian, ibilbideak usten du txirrindulari gehiagok sartzea karreran. Kadetetan gure taldean agian lan politia egitea badaukate, neska ausartak dialako, erasora jotzen dutelako, eta hor ikusten dugu agian lana ondo eginezkeo zerbait txukuna egitea badaukatela. Juniorrak aldiz, beraien ikasketak guain dela hilabete bukatu dute, ritmo hartzen ari dira, eta, iruditzen zait ere beraientzako ibilbide egokia dela, erne ibiltzeko ibilbide bada, ze herriko pasotan aurrian kolokatuta egon beharko lukete, hortan adi baldin badabiltza, iruditzen zait karrera politia egitea daukatela.